Arluxetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza, bertsolari, izena eta izen ondoa, bertsoak jartzen edo bereziki bertsoak botatzen dituen pertsona. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu bertsolari hitzarentzat. Bertsogile. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Jo Maiaren finala iritzi artikulutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testuinguruan kokatzeko. Eta eguna iristen denean, bertsolaria etxetik ateratzen da, misio handi bat betetzera doana bezala, Plaza Nazionalera zoaz, benetako audientzia nazionalaren aurrera.